aipatuko dugu, Joseba, zu mintza praktika programa honen parte zarela, eta Hori da. kontatuko dugu pixka bat zer egiten duzuen, jendea animatzeko, eta bertara batu dadin. Konta iguzu pixka bat, nolatan animatu zinen mintza praktika egitasmora batzera? Bueno, ni naiz, nire ama hizkuntza euskara da, eta orduan, bueno, itzuli nintzenean Irunera bizitzera, zati nire lan bizitza kanpoan egin dut, eta orduan konturatu nintzen, oso gutxi hitz egiten zela Irunen, Izan nuen ere bai, etxe bat beran, urte oporretako eta hola, eta han normala zen euskaraz hitz egitea kalean, eta iritsi nintzen Irunen, desastre bat euskaren aldetik, ez? Ez da euskara mintzatzen eta normalki, eta oso jende gutxik daukagu aukera kalean euskara mintzatzeko. Eta talde hauetan euskara praktikatzea errezagoa zaizu, Orduan ez da? aurkitu nuen euskara praktikatzeko taldeak, eta, bueno, azken talde honetan pandemian geroztik apuntatu nintzen, eta pakiri esker antolatzen du taldea, eta horrela goaz. Konta iguzu, astean zenbat aldiz biltzen zarete, eta pixka bat nola antolatzen zareten? Gu biltzen gera, bueno, momentu batean geratu ginen udalen babesi gabe, eta jarri zuen paki bere kabuz taldea aurrera eramaten. Orduan biltzen ginen taberna baten, astean behin, eta hor dako gaukera, momentu bat euskaraz lagun artean mintzatzeko. Eta hori, zatik, hizkuntza bat ere bat ez hitz egiten galdu egiten da. Eta oso berrezko da mintzatzea. Eta nolako gaiak lantzen dituzu? Ez dakit aurretik gidoi bat eramaten duzuen, ariketak egiten duzuen, edo librea den? Librea den. Gauza, bueno, bakizu gauza dira, ari batetik tiratzen duzu, eta gero pila gauza sortzen dira, eta buruta da askok, eta, bueno, ez daukagu beldurri gai gabe geratzeko. Sortzen dira. Horixe da, eta nabaritzen duzu mintza praktika egitasmo honetara batu zinenetik euskara gehiago erabiltzen duzula, erosago zaudela, pixka bat askatasun gehiagorekin egiten duzula, Bueno, edo? nik oso gustora nago euskara mintzatzen, ez? Hori falta kalean ez egitea, hori da erru handiena. Eta, bueno, baina oso gustora, bai. Oso gustora, eta gero oso garrantzitsua da jakitea ze problema daukazun, zergatik batzutan geratzen da, ez dakazula espresio bat eramateko nola egin, eta orduan konturatzen zea, eta orduan daukazu aukera etxean begiratzeko. Oso ongi, eta azkenik konta iguzu, gomendatuko zenioke jendeari mintza praktika egitasmora batzea, eta beste talderen batean izena ematea? Ni pentsatzen dut oso garrantzitsua dela, jendean nahi badu euskara ikasi, ez da bakarrik gramatika eskuta talde batean o aekan joatea, oso garrantzitsua da hitz egitea. Hizkuntza baten hitz egitea oso garrantzitsua da. Zure esperientzia partekatu izan asko eskertzen ditugu, Joseba, eta hemendik jendea animatuko dugu, euskaraz aritu nahi duenak, izena eman dezala eta zuekin bat egin dezala. Mila esker. Eskerrik asko zurengatik.